museoa edo bestelako desesperazioekin ze bost inporta zer infernuak dena da zer nahi gozea detuain garaipenik eta galtzeko jabe esperantzara kondenatua eskuta begiz kanpoko Zer moduz? bakardadea existitzen ez den erio bateko morroi txakur bat bezala arnaz estuka gustoan engoen antxeta eder ta ez da sinistan ez da sinistan garaipenik eta galtzekorik jabe esperantzara kondenatua garaipenik eta galtzekorik jabe esperantzara. Venga, tontorrera iristen ari garata. Hortikan Kalamuara. Zelan? Batxa bandunak? Bueno, nun gaude? Bueno. Gero papela jaso, Oso ondo. Ez que txarrena da bietan dauzkagu. Ez daki zergatik. Zapatilla.